Kaixo lagunok eta onkixin magazinera bertze behin gaur azaroaren 28 da astelena eta hementxe gaude magazinean bertze behin eta gaurkoan ere bai bi elkarrizketa ekartzen dizkizuegu. Lehenik eta behin Sagrario Aleman, euskaltzain urgazlea dena, Nafarra, berarekin egonen gara hizketalditxo batean izan ere euskaltzaindiak, Iruñeko udalarekin hitzarmena sinatu du bertze urte batez. Eta horretaz galdetuko dugu Sagrariori jakiteko, euskaltzaindiak zelan egiten duen udalarekin, eta, baitere izateko bertzelako elkarrizketa batzuk, jakiteko adibidez, Nafarrera bera nola erabiltzen aldugun, nola erabili behar den, eta halako kontuez arituko gara Sagrariorekin. Bigarren elkarrizketan berriz Ainhoa Elizondo Martiarena, iparraldeko gure lagunarekin egonen gara, izan ere, berri eder eta interesgarria, datorkigu, mugaren alde horretatik, izan ere, bertsolaritza bera, ondare inmaterial dela onartu du Frantziako gobernuak, eta guzti hori kontatuko dugu Ainhoak. Hori guztia baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Hasteko, efemerideak beti bezala. Azaroaren 28 zen, baina 1483an Kristobal Kolonek Kuba inguruan nabigatzen zebilenean, Jamaika eta Puerto Rico deskubritu aurkitu zituen. 1814an berriz Londresen The Times egunkaria munduan lurrun makinaz inprimatzen den lehena izan zen. Eta 1983an Aviancaren Boeing batek talka egin zuen Madrileko aireportu inguruan. 183 pertsona hil ziren eta 10 bizirik iraun. Eta 2000 urtean, azaroaren 28an, Herbereak eutanasia legeztatzen duen lehen estatua izan zen. Jarraian, egunkarien azalen bitartez, gure gaurkotasunari errepasoa. Diario de Notiziasen, Nafarroa Europako top 10ean sartzen da goi mailako ikasketak dituzten gazte gehiagorekin. 25-34 urteko gazten 161ek unibertsitateko edo goi mailako LH-ko ikasketak egin zituen. EAE ere 166rekin zerrendan sartzen da. Gehien eskatzen diren karrerak ingenieritzak dira. Argazken berriz, Peio Monteano, Mikel Zuza eta Lartaunde Egibar historiatzaileak Gaztelu plazan eta izenburuan Irulegiren eskuaren historialarien balorazioa. Historialari nafarrek aurkikuntza aztertzen dute eta inbertsio gehiago eskatzen dute. Berri gehiagotan, Esparzak loturarik gabeko proiektua nahi du UPN-erentzat. Ez du argitu foru eta udal hauteskundeetara peperekin edo bakarrik joango den. Baita ere, estatuaren zigorgabetasuna salatu dute Mikel Zabaltza oroitzeko ekitaldian. Eta azkenik, elikagaien prezioen igoerak familiaren ekonomia kolokan jartzen du. Diario de Navarran, UPNek eta PPek ez dute argitu zein izango den Navarra Sumaren etorkizuna maiatzeko hauteskundeetarako. Alderdiaren egunean Javier Esparzak ez du aipatzen nola aurkeztuko diren. Núñez Feijóo PPko buruak urtarrilean Espartzarekin negoziatuko duela iragarri du. Argazkian Espainia-Alemania partidaren argazkia irudi bat eta izenburuan final 8renetatik puntutara. Espainiaren berdinketa Alemaniaren aurka eta horrek kanporaketa fasea gainditzera hurbiltzen du. Beste berri batean Txinak bere protesta olderik handiena bizi du Tiananmendik. Konfinamendu zorrotzak eta zero COVID politikak eragindako nahigabeak eskari politikoak ekarri ditu. Gara egunkarian Arriolak dio ez dakiela zenbat merkantzia xurgatzea aurre ikusten zuen AHT-ak. Hala baina 2012an trenak merkantziak eramango zituela defendatzen zuenean, egunero 1100 kamioi errepidetik aterako zituela esan zuen. Argazki handi batean manifestazioa. Gurasosek elkarrizketa eskatu du erraustegiaren akatzen aurrean. Surflari eta arraunlariekin batera 100 lagun bildu ziren atzo gurasosen deian. Zubietako erraustegiak behin eta berriz egiten dituen akatzen aurrean elkarrizketa eta konponbideak eskatzeko. Berri gehiagotan Arkaitz Milan foru diputatuak dimisioa eman du atxilotu ondoren. Eta Manuel Iturrioz bizitza osoa eta entregatu baten kontakizuna. San Ferminetako Gazteluko plazako jai eredua birpentsatzeko eskatu diote Iruñeko udalari.
Bigarren berri batean, Mikel Zabaltzarentzat egia, justizia eta erreparazioa exigitu dute haren hilketaren 37. urte hurrenean. Eta azkenik, Hego Euskal Herria Europako top 10 zerrendan dago goi mailako ikasketak dituzten gazteen kopuruari dagokionez. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur astelena Kantauri isurialdean giroa desatsegina izanen da. Mendebaldeko eta ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da eta zaparradak sarri botako ditu, Gipuzkoa ekialdean batez ere eta baliteke zaparrada trumoitsuak izatea eta txingorra botatzea. Hegoaldean eguraldia argiagoa izanen da, hodeiak ostartekin tartekatuko dira eta euri soilik noizean behin egingo du. Elurkota 1500 metro inguruan egonen da, tenperaturak behera eginen du, baina oro har maksimoak 10 gradutik gorakoak izanen dira. Eta bihar asteartean ipar partean giro bustiak jarraipena izanen du. Goizean zaparradak sarri botako ditu eta berriro ere ipar ekialdean ugariagoak izanen dira. Hala ere, arratsaldetik aterruneak luzeagoak izanen dira eta gauean atertzera joko du. Hegoaldean noizean behin zaparradaren bat bota dezake, batez ere isurialden arteko banalerroan. Ebro ibarrean ateri eutxiko dio orokorrean eta tarteka giroa argia izanen da. Elurkota 1400-1500 metro inguruan egonen da eta temperaturan ez da gorabehera handirik izanen. Mendebaldeko edo ipar-mendebaldeko haizea bizi ibiliko da kostaldean eta Ebro ibarrean bereziki, baina atxaldeak aurrera egin ahala indarrak galdu eginen du. Bizi unten, badakizue, denetaik behar dela, behar dire artzainak, abeltzainak, behar dire erizainak, diruzainak ere bai, eta euskaltzainak ere behar dira, eta hain zuzen ere, euskaltzaindiak Iruñeko udalarekin hitzarmena berritu du, bertze urte batez, eta ari horretatik tiraka solastuko gara, euskaltzaindiaren pixket lanaz, zer egiten duen udalarekin hortzen, elkarlan horretan, eta ere baliatuko dugu bertze galdera batzuk egiteko, nafarreraz adibidez solasteko, eta bururatzen zaigun guzi horretaz, eta horretxetaz solasteko sagrario aleman euskaltzainarekin egoteko plazerra dugu. Atxaldeon, sagrario. Baita zuri ere. Mil esker gurean egotegatik. Zer adostu duzue Iruñeko udalarekin? Esan behar da zela gauza berria, urteroko zerbait da, bai Iruñeko udalekin, bai beste zenbait udalekin, eta nola ez sortzaile izan ziren garaibateko diputazioekin gaur egun Nafarroko gobernua duguna, eta beste lurraldeetako administrazioekin ere olako hitzarmenak egiten dira bai hegoaldean, bai iparraldean ere. Orduan, hitzarmen bat gehiago da Nafarroko Iruñeko udalarekin egin dugun hau, eta hor nolabait euskaltzaindiaren asmoa da ahalik eta zerbitzurik hoberena eskaintzea herritarrei eta horri begira egiten da olako hitzarmen bat, eta Iruñeko udalak esan bezala beste batzuk egiten duten gizan, diruz laguntzen du euskaltzaindiek egiten dituen lanak orokorrean eta bai udaletik eskaturik edo beste nonbaitik eskaturik egiten dituen lanak ere nolabait baliabide bat gehiago da eta diru hori baliatzen dugu lan horiek denak egiteko. Baina nolabait ere ospatzeko zerbait da? Zuziriak, altxaferoak etrabar ditugu? Nik uste dut bai, zinolako trabarik gabe egin dugulako bai nolabait elkarrizketa edo Iruñeko udaleko alkatearekin eta bestaldetik urteroko horri segida ematen diogulako. Eta nik uste dut importantea dela horretan oztoporik eta trabarik gabe aurrera egitea. Eta aholku emaile gisa dago hartua Nafarroko gobernuan eta baita ere Iruñeko udalean. Beraz, aholkurik eskatzen badigute hizkuntzari dagokionean hori egiten da. Eta gero egiten diren argitalpenak, euskaltzaindiek egiten dituen horiek, Iruñeko udaleko liburutegi publikotara bidaltzen dira, eta beraz, badago hor harremana sendoa esanen nuke.
Kasu honetan, Iruñeko udala ez dakit euskal zaleenetan zaleena den, ez dakit hortik zailtasunak izan dituzuen, trabak, dena ongi joan da? Momentuz ongi joan da, urteroko bat, neski guk nahiago izanen genukeen, diru laguntza handiago etorriko balitz egiteko asko dugulako eta beti baliabide ekonomikoz eta aski justu ibiltzen garelako edo inbertsioak egiteko gure lokaletan, ordezkaritza hemen badugu, pisu batean, toki, segurazki beste toki bat duinago eta hobea izena litzateke, baina momentuz hori dugu eta horretan aritzen gara. Bertze urte batzuetan aurrekontu handixagoa izan duzu? Ez dugu, nik uste dut beti berdintzu ibiltzen garela, urteren batean izan dugu zailtasun gehiago, baina antzera gabiltza, beti pixkat nik uste dut aurten iazko baino besago dela, baina ez dut xuxen orain buruan kopurua. 12.000 peseta. Bai, pesetak ez, eurotara pasatua gaude, ja. Zertxo bai gehiago. Bai, hori da. Bueno, Sagrario, aholkularitza lana egiten duzu, udalarekin eta pentsatze dut herritarrekin, ez egit zehazki zer den egiten duzuena, zait adibide bat jartzen alduzun, ulertzeko, zertan ibiltzen den euskaltzaindia. Etortzen dira, berezik esanen nuke herritarrengandik etortzen dela galdera askotan, jendeari jaio berri bati edo sortu berri den bati jarri nahi dioten izenaren inguruan askotan. Herrietatik eta udaletetik askotan etortzen dira, izenekin segituz, hortan ere, karrikei izena jarri nahi dizkiotenean, egiten dugu kale izendegia, edo egiten dugu karrika honi halako izena, edo beste hau jarriko dugu, zein da egokiago, badu, ez du bukaeraka hori, holako konsultak etortzen dira, edo toponimo txikia edo ez dakit herri bateko dermio bati nola deitu edo etortzen dira horrelakoak besteren bat ere etor daiteke, baina gehien zuenak hildo horretatik doaz, izenen inguruan. Izenak adibidez nizerra egitez? Toki izenak edo jende izenak edo. Jende izena adibidez hazi, ez? Bai, izaten alda, bai. Eta aholkatuko zenioten? Aholkua gauza bada, eta guk aholkua eman dezakegu, baina noski erabakimena ez dago gure esku, ez? Edo administrazioaren esku, edo personen izenen kasuan erregistroen esku dago azken batean, eta haiek erabakitzen dute. Zer aholkatzen duzu adibidez izenen kasuan? Ez jarri jozu A, kendu jozu A, azia beharren azia. Izenen arabera nik uste dut, hor ni ez naiz aditua gauza horietan, eta normalean pasatzen da, badago batzorde bat, hortaz aditua dena eta hortan aritzen dena eta haiek ematen dute aholkua kasu bakoitza begiratuta. Aholkua jartzeko izen hori edo ez jartzeko? Ez, gu jartzeko edo haiek galdetzen dute egokia den eta guk esan dezakegu baietz, edo ora jarri izan dela edo dena delakoa, baina gero norbanakoen gan dago aukeratzea eta gero beste bada onartzea erregistroan. Gorka ongi dago? Nik orain arte behintzat beti gorka entzun dut. Bueno, lasaiago gelditzen daiz. Egiten zuen bertzelan bat, Sagrario, euskara sustatzeko ekimen ezberdinak bultzatzea? Bai. Esan behar da euskaltzaindiak bi arlo edo bi hildo nagusi dituela, bat iker edo hizkuntzaren inguruan aritzen dena, hizkuntza bere barne egitura eta hizkuntzaren inguruko ikerketa egiten duena, eta orain arte idatzitakoak eta begiratzen dituenak, eta hortik heldu dira esan genezake egiten ditugun lanik handienak segurazki, eta gero beste hildoa da sustapenekoa, eta sustapena ulertuko genuke hizkuntzaren erabilera eta hizkuntzaren estatusa, hau da legea edo nolakoa den, eta guzti hori ez da. Hor dugu sustapen batzordea eta hor ere egiten dire jardunaldiak eta gero zer lege dagoen hizkuntzekin loturik dagoen edo zein lege, ez euskararekin bakarrik. Berezik euskararekin, baina beste hizkuntza batzuk nola arautzen dituzten eta hori dena aztertzeko nolabait lege bilduma badago, eta hori dena euskaratua eta horiek denak ikusgai daude web orrian.
Gero daude euskaltzaindiek egiten dituen adierazpen bilduma bat ere. Hori, beraz, dago jagon sailean edo. Eta beste sailean ikerren, hor daude gramatika eta literatura, toponimia lehen aipatu duguna, onomastika orokorrean izenen inguruan, eta ez dakit, hainbat arlo edo hainbat atal eta hiztegia gaur egun segurazki lanik handiena ari gara justo hiztegian eta horretan egiten, ez? Orduan guzti hori iker atalean dago eta gero heldu dira argitalpenak, bai toki batetik, bestetik, argitalpen asko egiten ditugu, erakusketak, hitzaldiak, jardunaldiak, beraz lana non egin badugu eta zer egin ere bai. Aipatu duzu argitalpenak, ezakiten azken aldian egin duzuen edo egiteko duzuen argitalpenen bat? Bai, justo Nafarroan egin dituguna, badire beste argitalpen batzuk ere, askoz gehiago, eta gero esan beharra batzuk paperian ateratzen ez badira ere, adibidez hiztegia, oso maiz berritzen dela, hitz berriak sartzen dira hiztegian eta hori web orrian begiratu behar da, paperian ez izan arren, berritze hori erabatekoa delako, ez da, behin eta berriz egiten dena. Eta beste argitalpena, justo bi aipatuko ditut, Nafarroan egin ditugulako hoien aurkezpenak eta Nafarroarekin nolabaiteko lotura dutelako biak oso zuzena. Bata Joakin Lizarragarena, Elkanoko apeiza, eta honek hainbat sermoi idatzi zuen, segurazki euskaraz Nafarroan gehien zuena idatzi duen persona izanen litzateke hori, eta horren lana aztertu da, ikertu da, eta atera dugu liburu hori orain berrik, orain ez dakit 2 hilabete edo olako zerbait. Urtetako lana izan da, Ibai Iriarte aritu da lan hori egiten, eta orain argitaratu berria da. Eta beste bat, izan da, joan den urtean, azaroan, garaitsu honetan egin genuen, azaroan edo, bai, azaroan uste dut izan zela, egin genuen lako jardunaldi bat, justo hau ez litzateke ikerreko baizik eta jagonekoa, euskararen hezkuntzaren inguruan, bai eskolan eta bai eskolatik kanpo egiten diren edo dauden proiektuak, zer egiten den, nola dagoen eredua eta bat. Eta guzti hori jasoaz, hor aztertu zena, jardunaldi horretan, orain egin dugu argitalpen txiki bat liburuan. Gero argitalpen gehienak edo guztiak ez esatearen agertzen dira web orrian aurrerago. Lehenik paperian agertzen dira batzuk eta gero dena eta alderantziz ere izaten da noski batzutan. Hortxen argitalpen horiek eskuragarri ziurrenik liburu den da ezberdinetan eta webgunean erraten genuen moduan. Ez dakit bertzelako egitasmorik ere egiteko duzuen argitalpen horiez gain? Bai, egin ditugu gero ikastaroak edo, azken batean euskaltzaindiaren helburua da egiten duen lan hori gizarteratzea. Eta horretarako baliatu behar dugu gaur egun ditugun bitarteko ez, bereziki digitalizatu gauza guziak eta denen eskura jartzeko. Baina hortaz landa egiten ditugu jardunaldiak, ikastaroak, ez dakit mintegiak, hitzaldiak eta horrelakoak ere. Azken 3 hilabete honetan egin duguna izan da egin dugu jardunaldi bat sustapen jagon sailetik, ahozkotasunaz esan genuke. Egin dugu ero ikastaro bat ahoskerari buruz, beste ikastaro bat egin dugu hiztegia nola erabili, euskara batuaren eskuliburua nola begiratu, zalantza ditugunean, gauza batez edo bestez, bi argitalpen hauek esanen nuke oso beharrezkoa ditugula askotan, ez? Gure zalantza horiek argitzeko beti izaten baitugu zalantzaren bat. Eta hori nola erabili, aztertuz, web orrian zer dagoen, hori erakusteko egin dugu beste ikastaro bat. Eta gero, orain erakusgai dugu Nafarroko Parlamentuan, ari naiz Nafarroan egin ditugunak eta Iruñan egin ditugunak zuzenean. Eta oraintxe dugu Parlamentuan erakusketa bat, erakusketa horretan ageri dira testu juridikoak, bai publikoak eta bai pribatuak,
eta nik uste dut oso interesgarria dela, batzutan testu juridikoak eta pentsatzen dugu gauza ez dakit oso guregandik urrunekoa direla edo oso zailak izanen direla, eta egia esan nik uste dut erakusketa hori politia dela, begiratzea, noiztik aurkitzen alditugun testu horietan, euskararen aipamenak, batzutan agertzen dira toponimoak, nik uste dut hor dagoen testurik zarrena izanen dira 1050 urtetik edo, eta gero azkenekoak, ez dakit, badira batzuk entzutekoak ere, badibidez Uxue Barkosen kargu hartzea egin zuenean hori agertzen da. Badaude gehienak idatziak dira eta panelak daude, baina entzuteko bidea ere badago eta nolabait jostatzekoa. Hor ikusten aldugu, adibidez, itzulpen bat Toledoko artzapezpikuaren pastoral bat edo, ez dakit nola esaten da, bostu pastorala deitzen zaiola, testu horren itzulpena egin zuela Bizenta Mogelek. Beraz, esan daiteke, segurazki, emakume hori izan zela lehen itzultzailea, euskeraz itzulizun lehenengo emakumea, segurazki, ezta? Orduan, baditugu gauza kuriosoak, edo ageri da, adibidez, beste testu bat, ezkontzit hitza edo, nolabait, ezkondu behar zuten batzuk eskribauaren aurrian eman zuten, elkarri eman zioten hitza, jasotzen duena. Bai, nahi dut horren inguruko protokolo horiek? Bai, holako bat, baina ja baditu mende batzuk horrek ere, eta beraz gauza kuriosoak ere ikusten alditugu, eta ez dela dena hain idorra edo. Non dago ikusgai ez? Nafarroako parlamentuko atarian edo. Eta edozein sartzen alda hor? Bai, edozein sartzen alda, ordutegi bat badute, ez dakit orain xuxen zein den, baina hori, eta egonen da urtarrilaren 15 arte uste dut ikusgai. Hortxean euskaltzaindiek egiten dituen 1001 ekimen, hori gainera, badakizuen, Nafarroa soasean ari gara, baina Euskal Herri guztira zabaltzen bagara, are gehiago eta beti iztegiekin hor lanean. Galderatxo bat, Sagrario, baliatuko dut hemen zaudela, ahoskera aipatu duzu. Bai. Ez dakit, euskararen ahoskera bertze hizkuntza batzuekin alderatuta zailagoa da, ez da zailagoa, erran daiteke halakorik? Nik uste dut zailtasun erraztasuna beti izaten dela abiatzen zaren puntu horretetik. Edozein hizkuntzetan bertako hizkuntza horren hiztunek esanen dute beren hizkuntza erraza dela. Eta beste bat, zenbat eta urrunagoa izan, zaila dela. Orduan, nik esanen nuke, bai, ez dakit, gaztelaniaz hitz egiten duen batendako, ahoskera, euskararen ahoskera ez dela zaila. Erraza dela esanen nuke. Askoz zailagoa dela, nire ustean behintzat, inglesaren ahoskera. Orduan, beti da, nondik abiatzen zaren. Zailtasuna, erraztasuna, hurbilago edo urrunago duzun zuk ezagutzen duzun horretatik. Nik uste dut horrek ematen duela berez, hizkuntza guztiak badute zailtasunak, edozein gauza ikasteko lan egin behar da, baina aldi berean errazak dira, ezta? Guztiok ikasten dugu hitz egiten, batzuk badute nolabaiteko eragozpen fisikoren bat, baina normalean beti ikasten da, beraz, zaila erraza hori kako txarten jarriko nuke. Euskararen zailena zer da? Ke hori? Te bikoitza? Jende batzuendako bai, beste batzuendako akaso izanen da txe, edo, ez dakit, hori, behar bada, Lizarraldekoek txe hori gaztelaniaz ere erabiltzen dute. Orduan, haiendako erraza izanen da. Lehen esan dudana nondik abiatzen den, eta bakoitzak zer landu duen ere, beti errazago da uste dut, txikitatik aditzen badugu soinu bat, ura kopiatzea edo, aditu ez dugun bat, baino beti zailago egiten zaigu, ez? Hemendik Nafarroatik abiatzen gara, Sagrario, eta baliatuko dugu hemen euskaltzamin bat dagoela, ez da egunero egoten, galdetzeko nafarrera zerbait ere. Ez dakit, nafarrera. Aholkuren bat, hau erabiltzeko hobe, leheno galdetzen izun kamaratik kanpo, zer erabili behar da? Ondo, ongi, ez dakit, nola solastu beharko genuke, adibidez edabideetan nafarrera pixka gehiago zaintzeko txukuntza? Nik uste dut
estandarra, komunikabideetan eta estandarra erabili behar dela. Baina estandarrak ez du esan nahi, hitz bat, ez dakit, zuk orain aipatu duzu ongi eta ondo, eta Nafarroan logikoena litzateke, eta nik uste dut hori dela egin beharra, Nafarroko kutsu hori behar duela, eta dena da estandarra ongi dago eta ondo dago. Beraz, edozein erabilitike, baina nik uste dut Nafarrotik saiatu behar dugula gure hitzak erabiltzen. Biak onartuak daude, biak erabiltzen dire, eta nik uste dut komunikabideetan erabili behar dela ahalik eta jende gehienen gana iristeko eta ulergarri egiteko modua. Baina horren barnean, bertako ezaugarriak uste dut sartu behar direla. Hitzak onartua daude. Bai ondo bai edo hobeto esan duzu edo hobeki. Niretzat Nafarroan eta nafartar batek hobeto ondo esatea, arraro xamarra egiten zait. Zer nahi duzu esatea pentsatzen dut, Nafarrokoak izanik gure forma horiek mantendu behar ditugula, onetsiak daude, ongi daude eta iruditzen zait egokiagoa dela horiek erabiltzea. Adibide pare bat hor sagrario, gu jakiteko ABC-a, Nafarroarena, hoxen erran dugu ongi, hobeki izaten alda, arras izan daiteke bertze bat? Bai, izan daiteke, bai. Ez dakit, zalantza dugun kasuetan ikuste dut hor dagoela hiztegia ikusteko ja, eta gero non ari garen ere ikusi behar dugu, ez dakit. Baztanen ari bada bat, hango formak sartzea, azken batean beraien entzulea, irratiaren kasuan, entzulegoa edo izanen da bertakoa, orduan hango formak sartzea ongi dago, euskara hiztegian agertzen ez bada ere forma estandar bezala, onartu ez badago ere. Beste toki batean ari bagara nik uste dut ikusi behar dugula, non ari garen. Hori begiratu behar dugula eta bestetik, lehen esan dudana, ahalik eta jende komunikabideetan nik uste dut forma jasoak edo erabiltzea ongi dagoela, eta gero beti begiratzea non ari garen, nontako ari garen, eta ulergarri izan dadin gure entzulego edo irakurlearen dako. Erraten duzu non ari garen, eta torri ze burura, hain zuzen ere, asteburu honetan gertatu zaidan zerbait, tokatu ziteadan Gipuzkoara joatea, eta han gauzatxo paroe bat grabatzea Gipuzkoako hartzailentzat, publikoarentzat, eta horrez nakien ongi ze, nola baitere, batua erabiltzea, baina zehazki ze, nola erran duzu, matizekin, edo Nafarrera erabili, Gipuzkoara, eta orduen, ez dakit, erabili nuenan beste, ondo, alako formak. Ez dakit hori hobeden edo hobenuen nola baitere Nafarreraz egin, ez dago formula. Biak onartua daude, nik esango nuke, nafartarrok albadugu gure formak onetsia daude, bai bat eta bai bestea, ongi daude bat eta bestea, orduan ez dakit norberaren gan dagoen neurri batean erabiltzea edo ez badigu behintzat komunikabide horrek, komunikabideen kasutan ari garen ez, komunikabide horrek segurazki izanen du estilo liburu bat, eta orduan hobetzeko dute bat edo besteak kaso. Baina biak onartua daudenez, nik uste dut biak berriaren kasuan esanen nuke idazten duenaren arabera erabiltzen dutela, ez? Ez dakit, hainitzeri irakurtzen dut askotan azken horria, eta iparraldean erabiltzen dituzten formak, bertze eta horrelakoak erabiltzen ditula uste dut, eta erran behar bada, eta beste batek erabiliko du esan eta beste. Nik uste dut onartua daude biak, ulergarria direla esanen nuke, eta orduan neurri batean norberaren autua ere badela esan daiteke ez. Beti ere esaten dute, begiratu beharko genuke nor dugun aurrean edo bai. Bueno, gu ere guxaloatik ere eginen du, saiakera hobe solasteko, eta edozein kasutan zalantzak baldin badituzue, baldin baditugu, hortxen dago ere Euskaltzaindia, herritarrei zerbitzu hori emateko. Gaurkoan hemen utziko dugu, Sagrario. Nik uste hori komeni dela, zalantza dugun horietan, edo noizbait esaten bai dute, hau erabiltzen duzu eta ez da hain xuxena edo, begiratzea gure Euskaltzaindiaren web orria, euskaltzaindia.eus, eta hor zalantzak argitzeko hor dugu
Euskara Batuaren eskuliburua, edo hor dugu Jagonet, edo hiztegia erabili behar badugu, Euskaltzaindiaren hiztegia begiratzea ere, aski dugu, hor esanen digu, ni baino askoz ere hobeki, eta ni ez naizelako gauza hauetan batere aditua, orduan hor esanen digute benetan, zein forma hobesten den edo komeniko litzateken erabiltzea. Tresnak itzaizkigu falta, erabileran hobetzen dugun, hortakorako ere euskaraldian gaude, beraz. Hori da, hori ikasi ere egiten dela uste dut, eta denak izaten ditugu hankasartzeak, eta horrelakoak, hori hobetzen joatea da, azken batean hizkuntza bat inoiz ez da beti dugu ikasteko, ez da oro jakilerik uste dut ez dela, orduan beti ikasten ari gara. Eta horretan segitzean ikustu polita izan daiteke. Denek badugu euskaltzain zertxo baitez? Baitare. Bueno, sagrario aleman, erraten genuen moduan, hemen txen euskaltzaina, Nafarro euskaltzaina, hitzarmen horren berri ematen, eta hortik kontu kontari bertze aferekin. Sagrario, esker, onditz gaurko tartetxo honengatik. Zuei, beste bat arte. Ikus ditzagun, Iruña herriko udaleko albisteak. Antxoainen azaroak, 30:06, Sagrario Anaut Braboren hitzaldia izanen dugu, arrakastaz zahartzea bizitzari urte gehiago emanez hitzaldia zehazki. Nafarroako geriatria eta gerontologia elkarteko lehendakari ordea da Sagrario Anaut Brabo. Erran dugun bezala, azaroko 30:06 Antxoaingo ostoki lokalean, lehengo gizarte etxea izanen da. Berrio beitin 2022ko Gabonetako hiri kanpaldiak abenduaren 23, 27, 28, 29 eta 30 eta urtarrilaren 2-4 izanen dira. Berrio beitiko erabilera anitzeko eraikinean eta Artikako Maria de Maeztu kultur etxean. Izen ematea 012 infolokalen eta azaroaren 18, 21 eta 22an egiten ahalko da. Eta Iruñean abenduaren bira arte zabalik dago aurrentzako euskarazko liburu grafikoak sortzeko Bikoteka tailerraren 7. edizioan izena emateko epea. Tailerra Kondestable jauregian izanen da urtarrilaren 23-tik 27 Aitziber Alonso ilustratzailearekin eta Arkaitzkano idazlearekin. Eta baita ere Rosalia de Castro, galiziar poeta eta idazleak izena emanen dio larunbat honetatik Aitzinera, San Fermin, Aralar eta Nafarroa Beherako etorbidearen elkargunean dagoen plazari. Bigarren zabalguneko plazak ez zuen izenik eta izena Iruñeko Lar Gallegok eskatuta sortu da. Baita ere 900 plaza gehituko zaizkio astelenean, gaur bertan, lehenengo 24 orduetan doainik aparkatzeko formulari, Mendebaldea, Arrosadia eta San Jorge aparkalekuetan. Eta Done Jakue bidea erakargarri turistikoa abenduko jaietan Iruña berrezagutzeko. Hiriak 3D bisita virtuala eta ihes jokoa egiteko aukera eskaintzen du, momentu eta eraikin adierazgarrienak ezagutzeko. Eta azkeneko berri batean, Iruñeko udalak 180.000 euro bideratuko ditu Urdanoz taldearen haur jolas parkea berritu eta estaltzeko. Gainera 40.000 euro baino gehiago biderkatuko dira. Gainera, 40.000 euro baino gehiago bideratuko dira Amaiur ikastolako gimnasioko zoladura berritzeko. Azken aldian, euskalgintzaren munduak berri honak ere ematen ari dizkugu, noizbehinka ere halakoak gertatzen dire, izan genuen, Irulegiren eskuaren sekulako berri hori, eta gaur ere, ezagite maila horretakoa edo harridura horretakoa, baina bertze berri hon bat badugu euskararen munduan, izan ere, Frantziako estatuak bertsularitza ondare inmaterial gisa izendatu du, eta horretaz solasteko hain zuzen ere, nolabait garaipen honen atzean egon den bertsularitzaren lagunak, elkarteko eragilea den,
Ainhoa Elizondo Martiarenarekin, egonen gara honetaz solasean, atxaldeon, Ainhoa? Atxaldeon. Bueno, mil esker gurean egoteagatik, ikusten dizut, hau biziren txaparekin, ongi doa, Euskaraldia? Bai, ongi doa. Gu arigune bezala ari gara, bertsulariak lagunak elkartean, eta bai, ongi da. Ari zarete, beraz, euskara solasean, zenbat egun geratzen zaizkigu? Ostiral arte uste dut, bai, Ostiral arte. aste hau. Bueno, hortxen, eutxi euskara solasten eta gozatu. Ainhoa, berri pozgarria? Bai, guretzako berri pozgarria, aspaldian erantzunaren zain ginen eta heldu da eta pozik, bai, kontent. Bueno, honek, bertsularitza kultura ondare inmaterial izendatze honek, edo katalogo horretan sartze honek zer suposatzen duen, solastuko gara. Ez dakit, nola hartu duzue berria, zuek orokorrean, espero zenuten, bazen egiten gertatuko zela? Bai, genituen susmo batzuk eta aurretik bai eskatu zaigu dokumentazio bat eta abar. Eta nahiko baikor ginen eta espero genuen, hala ere, beti ere ofiziala egin arte ez dakizu ongi ze gertatuko den, beraz, etorri danean ofizialki jaso dugunean erantzuna, bai, asko poztu gea eta guretzako aurrera pauso handi bada. Ez dakit, Ainhoa, Frantziar estatuaren, administrazio horren barnean egonta hau are erronka handiagoa den, Nafarroan, aipatzen genuen 2018an izendatu zen ondare inmaterial, kasu honetan Frantzian, batzutan erraten dute, ez dakitala den, Frantziako estatua pixkat zapaltzaileagoa izan dela aniztasunarekin, zentralagoa, are, Espainiakoa baino, orden ez dakit han are nolabait ere garaipen handiagoa den Frantziako administrazioan hau lortu izana. Nik errango nuke baietz, zeren ez dugu antzi behar Euskara ez dela ofiziala, Ipar Euskal Herrian. Beraz, Frantzian hizkuntza ofizial bakarra frantsesa da. Eta onartzea Euskaraz soilik egiten den arte diziplina bat ondare katalogo horretan sartzea, bai, da guretzako albiste on bat, bitxia nahi baduzu baita ere, zeren esaten nuen bezala, ofizialtasunik ez dugu, baina hala ere, Frantziako Kultura Ministerioak ebatzi du bertsularitza ondare bat dela, eta berez, babestu beharreko zerbait dela. Zergatik da, aipatu duzu berri ona dela, zer ekartzen dio? Bertsolaritzari edo ezagite euskarari, zergatik da berri garrantzitsua poztekoa? Nik uste dut garrantzitsuena dela aitortza. Aitortzen duela urte askotan jende askok egindako lan bat, beraz aitortza horrek suposatzen du bertsolaritza bizirik dagoela, eta babestu behar degula, eta nolabait ematen digu ere bai prestigio bat, ez? Guk, ustez, genuena edo ezagutzen genuena, baina orain, pixka kanpotik heldu den aitortza, prestigio hori. Eta nik uste hori dela garrantzitsuena. Ez dakit gero bertzen maila legalago batean, diru laguntzei dagokienez edo, baduen ere bai, ekarpen bat zentzu horretan. Hola, zuzenean ez dugu diru laguntzari jasoko izendapen honekin. Baina, bai irikitzen dizkigu bide berri batzuk, ez? Bide berriak esan nahi dut, erakunde ezberdin batzukin orain arte harremanik izan ez duguna edo lanik egin ez duguna gerturatzeko, eskaera berriak egiteko, eta baita ere edozein bai administrazioan eta abar irikitzen dizkigu ateak, ez? Bazakit izan daiteke herriko etxe bat adibidez, euskararen edo bertsolaritzaren ezjakintasun handi baduena edo ez duena bat ere gustoko esango dugu, eta kanpoko aitortza horrek ematen digu guri babes maila bat, ez? Eta hori izango litzateke, pixka bat importantea. Ez dakit nazioartean ere laguntzen aldikun, ez dakit euskarari laguntzen dion honek, hau da, gero nazioartean ez, eztabaidatzeko euskararen garrantzia eta ez defendatzeko orduan, hementxen baduzu bertze argudio bat, ez? Baditugu gure espresio kulturalak eta batzuk ondare materialak. Hortan ere lagundu dezake euskarari orokorrean? Bai, dudari gabe. Azkenean bertsolaritzaren oinarria hizkuntza da, euskara da kasu honetan,
Eta nik uste dut baietz laguntzen diola, eta gainera oso lotuta dago pixka bat transmisioarekin, hizkuntzaren transmisioa, erabat lotuta dago bertsolaritzari, bere oinarrietako bada, orduan berri ona da bertsolaritzaren noski, baina baita ere euskararen komunitate guztiarentzat. Harro egoteko kontua beraz, hemen berri hau. Ez dakit konparazio bat egiten aldugun edo ze bertze arte espresio kultural, ez dakit baduzun referentziaren bat, katalogo horretan ze bertze moduko gauzak egoten diren, guk ere ulertzeko non, ze katalogotan jarri duten hau? Hola esateko, badakit ez dakit, adibidez, Katalunian izaten dira giza hori da kastellersak, eta holako, ondare, eta izango dira adibide batzuk, orain ez zait etortzen xuxen, baina holako, eta gero, badira monumentu, eta holako, ondare bezala izendatuak daudenak. Irulegiko eskuare, pentsatzen dut, halako zerbait. Hori ondare materiala igual da, ez dakit materiala imateriala den, ez dakit nontu hartuko dut. Ez dakit nik ere, xuxene, baina. Ez dakit, kasu honetan, Ainhoa, badakit atzetik egin zela, ikerketa lan, ez dakit, aipagarri bat, behintzat ez, antropologoak batez ere ibili direla honetan. Ez dakit, badakizun ze irizpide edo eskatzen zituzten katalogo honetan sartu ahal izateko. Katalogo honetan sartu ahal izateko ikerketa lan potolo bat eskatzen dute. Eta ikerketa hortan zer ikertzen da, zer aztertzen da, ez? Alde batetik, guri dagokigunez, egia antropologo talde bat ibili da, Beñat Iturralde, antropologo, Parisen bizi den antropologo euskaldun bat, bera ibili da pixka bat ikerketa lan horren buru, gero eduki du lantalde bat, eta baita ere Nouvelle-Sorbonne Parisko Unibertsitateko ikerlari batekin aritu dira. Orduan, ikerketa lan horretan zer aztertu da? Alde batetik zer den bertsolaritza, zer den bertsolari bat, zer den bertsozale bat, gai jartzaile bat, epaile bat, pixka bat, bertsolaritza unibertso hortan dauden elementu guzti horiek. Eta gero, beste alde batetik, pixka bat arlo teknikoago bat, ez? Aireak, doinuak, rimak, arauak, pixka bat hori aztertu da. Eta gero eginda bertsolaritzaren historiko bat errango dugu, ez? Noiztik ditugun jasoak, lehen bertsoak, ze testu ingurutan, ematen den bertsolaritza, eta azken atal bat bezala pixka nola bermatzen den bertsolaritzaren transmisioa, ez? Aztertzen dira bai bertso plazak, hezkuntza arautuan eta ez arautuan egiten den lana, hau da bai ikastoletan eta baita ere sare publikoko edo pribatuko eskola elebidunetan. Bertso eskolak ere aztertzen dira, nola funtzionatzen duten, bai haur, gazte edo helduekin. Eta gero baita ere aipatzen dira pixka bat txapelketak, ez? Gure kasuan Ipar Euskal Herrian Xilaba, eta baita ere beste herrialdetako txapelketak, eta orain bizitzen ari garen hau, bertsolari txapelketa nagusia. Ez dakit, bertsolaritza euskal espresio artistikoa da, kulturala, nolabait ere, baina pentsatzen dut bertze jendarte handitzetan ere antzeko modalitateak, antzeko improvisazioak ere egongo direla. Ez dakit horren berririk duzuen, entzuna dut, nolabait ere Brasilen eta halako antzekoak egiten direla, ez dakit halakoak ere ondare inmaterial izendatuko dituzten ala ez, bertso ala ere berezia da zentzu horretan? Esan duzun bezala, gainera iraila bukaeran parte hartu genuen Kortxikan kantu improvisatuaren topaketa batzutan, eta hor bertso modu ezberdinak daude, ez? Han adibidez elkartu ginen bai hori Kortxikarrak, baita ere Bretainiako jende bat,
Sardiniakoak ere bai, eta gero baita ere katalanak, badute baita ere halako modalitate bat, eta Mallorcako beste elkarte batekin eta horrela, ez? Orduan, ez da bakarrik euskeraz egiten den bertsolaritza, egia da badaudela, eta mundu mailan, bai Kuban repentista ditugu, edo aipatu duzun bezala Brasilen ere. Beraz, kantu improbisatuaren inguruan, badago espresio handi bat, eta askotan lotuta dago baita ere pixka bat hizkuntza gutxiagotuekin. Ez beti, baina bai, horrekin lotura du. Orduan, baditugu amankomuneko puntu asko. Zergatik izan dezake lotura hori? Nik uste dut hizkuntza bizirauteko modu bat dela, ez? Eta azkenean hizkuntza batek ez duenean bere biziraupena ziurtatua, bilatzen ditu aldituen baliabideak bizirik irauteko, ez? Ez dut uste faktore bakarra izango denik hori, baina pentsatzen dut baduela hala ere lotura bat. Eta gero garai batean etxean transmititzen zen edo etxetik, ez? Bai kantuak, bai bertsoak, bai beraz, igual eremu pribatu hortatik abiatzen den zerbait, behar igual beste lotura mota bat izan daiteke. Ez dakitan Kortxikan egon zinetenean, Ainhoa, sentsazio izan zenuten bertze kantu improbisatuekin alderatuta bertsolaritza, euskal bertsolaritzak egitura potenteagoak dituen atzetik, nolabait ere, badut sentsazioz, orain bertso nagusiko txapelketan finalari izanen dugu, 13.000 pertsona ingururekin, erran dut, zerbait akontezimiento bat, Euskal Herrian baduena bere potentzia, egitura handiak, sare zabala jende handitz honetan lanean, eskoletan eta bar. Ez dakit bertze, ez Mallorcakorekin eta alderatuta izan zenuten sentsazioa. Euskal Herrian landu dugu nahikotxo hau. Egia esan bai. Askotan eguneroko jardunean, zu lan egiten duzu zure txikitasunetik, ez? Eta behar bada ikustezu txiki zure burua. Baina gero pixka bat ateratzen zarenean eta zabaltzen dituzunean begiak beste esparru batzutara, ohartzea agian ez zarela hain txikia, ez? Eta pixka bat sentsazio hori izan genuen, eta gainera hala gomitatu gintuzten jardunaldi horietara, ez? Bazutelako erreferentzi bat, batez ere nahi zuten pixka bat jakin hezkuntza mailan eta nola lantzen zen bertsolaritza, eta hor bazuten kuriosidade handi bat. Eta egia da, bertsolaritza Euskal Herrian ongi egituratuta dagoela gaur egun, ez? Bertsularien lagunak elkartea 1980an sortu zen. Pentsa ez, orain gaur eguneko ikuspegitik ikusita, lau utopikokin esango genuke, ez? Eta 86an Euskal Herriko Bertsozale elkarte sortu zen, egituratu zen. Beraz, badu historiko bat, badu ibilbide bat, eta gaur egun, esan duzun bezala, ez? Txapelketa da behar bada erakusleiho handienetako bat, 13.000 pertsona baino gehiago bilduko gara Iruñan, abenduaren 18an, eta ez da hori bakarrik, aurreko saio guztietan, ez? Larun batean ikusi genuen Baionan egin zen final aurrekoan ere 2.000 pertsonatik gora bildu ginen, eta ez da txapelketa bakarrik, gero asteroko bertso plazetan eta abar ere badago mugimendua, baina nik uste dut bertsolaritzak egin duela ibilbide handi bat, egiteko asko daukala noski, baina nahiko osasuntsu ikusten dut. Ez dakit hor sekretuetako bat izan den profesionalizatu egin dela, ez dakit, etortzen zait burura adibidez euskararekin nola egin zuten, ez? Bere garaian euskalkien nahastura batetik, akaso ez behar zuen bezala, euskara batua, ez? Estandarra sortu zen, eta seguraski horrek eman zion nolabait ere, ez? Ardatz bat, egitura fuerte bat, eta kaso bertsolaritzarekin ere halako zerbait gertatu da, hau da, ditugu elkarteak biltzen dute dirua ordaintzen aldiete ere bertsolariei, eta egongo da baten bat azkenean hortik bizitzen aldena, eta batzutan horrek egiten du, ez, momentu txarrenetan bizirautea eta itzinera segitzea. Akaso bertze toki batzuetan, ez da inbertze profesionalizatu, eta hortxen
dena borondatez izatean arrisku gehiago du. Bai, horrek zerikusia izan du dudarik gabe, ez? Bertsozale elkartea bat da, ez? Euskararen eremua hartzen duena, eta gero herrialde bakoitzean daude elkarte txikiagoak, baina azkenean denok bat gara, ez? Eta egia da, herrialde batzutan bertsolaritzaren egoera kaskarragoa dela beste batzutan baino, ez? Lotuta dago asko euskararen egoerarekin eta euskararen erabilaren egoerarekin. Baina azkenean badago elkartasun bat, elkarteen ezberdinen artean, orduan batzutan batek beharko du gehiago, besteak lagunduko du, orduan horrek ematen dizu maila handi bat. Eta gero nik uste dut bertsolaritzak zerbaitetan asmatu baldin badu dela belaunaldi gazteak erakartzeko gai izan dela. Eta horre, ikusi besterik ez dago, ez bakarrik bertsolariak beraiek, ez? Belaunaldi berriak datoz, belaunaldi bakoitzak ekartzen du berea, ez da izango aurreko belaunaldikoa bezala, eta hori da polita eta hori da aberasgarria, ez? Eta baita ere, bertsolari gazteak sortzen ari diran bezala, horrek ekartzen du bertsozalego bat gazteagoa, bertso eskolatik datorrena, edo ez. Orduan, nik uste belaunaldi nahasketa hortan asmatu duela elkarteak. Bertze-toki batzuetan akaso sumatzen zenuten adin sesgo bat, nolabait ere, jende helduenaren kontu bat zela kantu improvisatuarena? Bai, erabat, eta hori aipatze genuen pixka bat, ez? Erronka nagusienetako bat. Claro, ez baldin baukazu relebo generazional bat, zaila da hor segitzea, ez? Eta bai, hori dudarik gabe. Nik uste ez dakit Ainhoa ados egongo zaren, handitz autoestimarengatik bera, ez? Ez bakarrik kuantitatiboki, ez? Nolabait ere behar dituzulako gazteak eta denboran, ez, aurrera segitzeko, baitere, baina baitere sentsazio dut ematen dolako autoestima. Hau da, ez? Hau bizirik dago, gazteak interesatzen dira, zukarran zuna, badire gatazkak, modu berriak, ez? Eta horrek egiten du bizirik egotea, ez? Bai, dudarik gabe. Horrek belaunaldi berri egiten dutena da bultza, ez? Bultza aurrekoak, eta bai, da bizirik egotearen seinale nagusia, ez? Eta esan duzun bezala, noski sortzen dira gatazka, sortzen dira ikusmolde ezberdinak, baina hori da interesgarriena eta horre mantentzen du azkenean bizirik bertsolaritza. Iparraldean, ezakit baditugun belaunaldi berriak, nola dago egoera, gaur ez dugu denbora handi sakontzeko, baina pixkete ematen albaituzu, adibide batzuk edo jakiteko, pixkete nola dagoen? Bai, begira, alde batetik ditugu bertso eskolak, eta hor ikasturte honetako 250 izen emate izan ditugu. Beraz, aski kopuru polita da, nahiko egonkorra, izaten dire urte batzutan pixka gehiago, beste batzutan pixka gutxiago, baina nahiko egonkor. Beraz, pozik egoteko moduko datua. Gero, lehen aipatu dudan bezala, hezkuntza arautuan gabiltza, bai sehaskako ikastoletan eta baita ere eskola elebidunetan. Eta horra aurten, 70 talde ezberdinekin lan egingo dugu ikasturte guztian zehar. Eta gutxi gora bera, 45 bertsolari ditugu plazan dabiltzanak, adin ezberdinetakoak, batzuk oso gutxi dira, beste batzuk gehiago, baina, pixka bat, aktibo ditugunak, ez? Eta urtean zehar, bataz besteko batean, 100 saio baino gehiago antolatzen dira edo ekimen bertsolaritzarekin lotuak. Beraz, ez gaude momentu txarrean, lanean segitu behar dugu, noski. Hobetzen, ari da Ainhoa? Bai, gauza da, pixka bat gurea oso lotuta dago euskararen transmisioarekin, ez? Orduan, adibidez, ikastoletan geroz eta aur gehiago baldin badago, horrek azkenean eragina izango du bertsolaritzan, ez? Zergatik, ume euskaldun gehiago sortzen direlako, eta denak ez dira bertso eskolara etorriko, baina beti ere proportzioan aukera gehiago, ez? Beraz, egia da,
nahiko mantxo dijoala hala ere, nahi genukena baino mantxoago, baina datuak ez dira hain txarrak. Hala ere, lan asko dago egiteko eta euskararen biziraupena ez daukagu oraindik erabat bermatua. Zein kasutan, hortan bertze pausotxo bat lortu den hemen gure iparraldeko lagunek lortu duten garaipen horretan, bertsularitza, ondare inmaterial izendatzea, katalogo horretan sartzea, eta hementxen, Ainoa kontatzen ziguna, Ainoa, bertso txapelketa finala datorren hilabetean, ez dizu galdetuko nork irabaziko duen, hori akaso zailegia da, nork irabaztea gustatuko litzaizuken hori bai? Guk nahi genuke txapela Ipar Euskal Herria etortzea. Beraz, ikusiko, ze gertatzen den, baina gure gogoa eta ametsa hori litzake. Hala ere, edozeinek irabazita ere konten izango geha. Joaten den iparraldera txapel hori, mereziko dute, seguro. Ainoa, gaurko hemen utziko dugu, mila esker handiz eta zorionak lortu duzuen garaipen horrengatik, zuentzat eta denentzat gainera. Mi esker zuei. Hauxen dena gaurkoz, hemen magazinean, bihar ere asteartean hemen izanen gara, printzipioz, badateuz gertatzen. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.